Kaixo eta ongi etorriak magazinera gaur asteazkena da. Ekainak 15 gaurko gonbidatua Mikel Mundiaino Sare Nafarroako bozeramailea izango da eta berarekin 18rako deitu duten mobilizazioez eta bertzain bat gaiez solastuko gara. Baina az gaitezen lehenik eta behin beti bezala, betiko edukiak ikusten. Hasteko efemerideak. Ekainaren 15 zen 1084an. Cid Kanpeadorrek Valentzia konkistatu zuen. Ekainaren 15 ere zen, baina 1300 urtea, Bilboko hiria sortu zen. Eta 1934 bateko ekainaren 15ean Mikel Laboa jaio zen. Azkenik 1977an Espainiako lehen hauteskunde demokratikoak egin ziren Franco hil ondoren. Goazen gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainaren 15 da asteazkena. Hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Osasun departamentoak krisi kabinetea deitu du beroagatik eta alerta gorria ezarri du herriberan 5 eguneko temperatura oso altuak kateatzeko. 03 plataformako 35 milioi euroko aurrekontua du bere eskaerei aurre egiteko. Egungo finantzaketaren bikoitza baino gehiago izango litzateke eta langilek proposamen bat espero dute asteazken honetan. Doneiakue bidea egiten duten erromesen artean birziklapena bultzatzeko kanpaina berritu duten Nafarroak eta Ecoembesek. Teletaxi enpresako langileak greba mugagabera joko dute uztailaren batetik aintzinera enpresak ez badu adostutako soldata igoera betetzen. Nicolas Smith Europako Enplegu eta Gizarte Eskubideen komisariorekin bildu da Nafarroko lehendakaria Bruselan. Etxabakoiz kirol eta aisialdi elkarteak dagoeneko badu ja 1700 metro karratuko atletismoko kirol pista estalia. Iruñeko udalak babesa eman dio gaur Zartzaroan abusuak eta tratu txarra kontzientziatzeko eguna ospatuko duen sensibilizazio egunari. Iruña gorrotaren aurka ekimenak 6 hilabete bete ditu, udaltzaingoak eta hainbat elkartek elkarrekin lanian dihardutela, gertakari arrazistak eta xenofobak prebenitzeko, identifikatzeko eta hoien aurka borrokatzeko. Izaskun Igoa Jaimerena idazle zigatarrak hotza bazkatzen bere lehen poema liburua aurkeztuko du Hortziralean Elizondoko Amezki elkartean. Eta ikus dezagun aste honetako agenda.
gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarroako odol emaile berrien erdiak 18 eta 29 urte bitartekoak dira. Adonak 2021ean lehen dohaintzak egin zituen 977 gazteak fidelizatu nahi ditu. Azaltzen denez, biztanleriaren zahartzeak haien lankidetza beharrezkoa egiten du. Ikasketengatiko eta lanagatiko mugikortasuna eta kontziliazioa oztopo nagusiak. Argazkian, García Adanero eta Saias jende andana baten aurrean txaloka, eta izenburuan, Adanero eta Saias plataforma berriekin, eta UPNek zatiketa egin dezake. Barzinaren gobernuko eta Iruñako udaleko goi kargudun oiak aurkezpen ekitaldian izan direnen artean. Eta beste berri batean, alerta gorria herriberan beroa dela eta. Eta Nafarroan 15 urtetik gorako 185.000 auto dabiltza. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Nafarroako etxe bizitza babestu berriak ezingo dira libre gisa saldu. Egungo 30 urteko mugaren aldean, kalifikazio mugagabea izango du. Argazkian, Adonako autobusen odol emaileak eta izenburuan, odola emateko erreleboa. Beste berri batean, gasaren topeak estrenaeldiarekin tupust egiten du, eta argiaren prezioak gora egiten du berriro. Baita ere, alerta gorria herriberan 40 gradutara iristeko arriskuagatik. Gara egunkarian titularrean, GHK-ren zuzendaria inputatu dute isurketengatik. Cesar Jimeno Gipuzkoako hondakinen partzuergoko zuzendaria da, Zubietako erraustegiaren arduraduna, eta horrek eragin zuen epaitegi batek orain egotzi dion isurketa. Argazkian, emakume bat boltso bat sostengatzen eta izenburuan, beldur dira prostitutak lege abolizionista berriak klandestinitatera kondenatuko ote dituen. Eta beste berri batzuetan, ostiralean Basaurin sartu zen preso bat hilda aurkitu dute. Eta Londresek asilo eskatzaileak Ruandara bidaliko ditu. Baitere, Sturge honen hitzak, beste erreferendum bat izango da, Londresekin akordioan ala ez. Eta berri egunkarian, honakoa azpimarratu dute lerroburuan. Preso bat hilik aurkitu dute Basauriko espetxean. Ostiralean sartu zuten behin-behineko espetxealdian eta handik 3 egunera hilda agertu zen ziegan. Jaurlaritzak kartzelen eskumena duenetik hilden lehen presoa da. Argazkian erretako base baten argazkia ageri da eta izenburuan berdea itzuli da beltzetik. Urtebete baino gehiago egin du bidasoalde osoan aspaldiko suterik handiena piztu zenetik. Eremu asko leheneratu egin dira, baina beste batzuk ez. Eta beste argazki batean, Francia Márquez, Kolonbiako itun historiko koalizioko presidente ordegaiaren hitzak. Iritsi da justizia, bakea eta duintasuna ekarriko digun aldaketaren garaia. Eta beste berri batzuetan, basoko langile bat hilda Idia Zabalen pinu bat gainera erorita. Eta Navarra plataforma aurkeztu dute Sergio Saiasek eta Carlos García Adanerok. Bukatzeko, Eskoziako lehen ministroak independentziarako kanpaina hasi du. Gaurko eta biharko eguraldia, gaur asteazkenean beroak jarraipena izango du. Hegoaldeko haizea ibiliko da, baina brisa lehenago sar daiteke eta Kantauri isurialde barnealdean tenperatura maksimoak apur bat jaits daitezke. Hala ere, barnealdean balio altuenak 30 gradutik gorakoak izango dira eta hegoaldean berriro ere 38 graduak gaindituko dira. Eguzkia jaun eta jabe izango da ia egun osoan, arratsalde gau partean goi-hodei batzuekin. Eta bihar ostegunean berriro ere temperatura igo egingo da, kostaldean batez ere. Barnealdean maksimoak 35-40 gradu ingurukoak izango dira, baina kostaldean temperatura are gehiago igoko da
eta balio altuenak 30 gradukoak gaindi ditzakete. Goizean eta arratsaldean lehenengo partean urdingune oso zabalak agertuko dira, erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuekin. Arratsalde gau partean bero hodeiak garatuko dira eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Hego ekialdeko haizea ibiliko da. Arratsaldean Kantauri isurialdean ipar ekialdera egingo du. Eta arratsaldeko bigarren elkarrizketa honetan Mikel Mundiainorekin gaude, behin baino gehiagotan hemen egona eta Sare Nafarroko, bozeramailea, arduraduna. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon bai. Mila esker gurean egoteagatik. Kontu andana bat ditugu jorratzeko. Egiarran, mobilizazio eta mugimendu andana bat, ari zarete egiten azken aldian Saren, beraz badugu zer solastu. Nonbaitetik hasteko lehenengo hitzordu garrantzitsua, 18 honetan bertan, Iruñean, mobilizazioak deitu dituzue, etxera bidea gertu, lelopean. Mikel, ze helbururekin edo ze kezkarekin deitzen duzue mobilizazio hau? Batetik, orain arte egin dugun bezala, kalea aktibatzeko helburuarekin, eta nolabait ere salatzen jarraitzeko helburuarekin, Azken batean gu esaten ari gara azkeneko hilabeteetan ezin dugula normalizatu normala ez dena, eta momentu honetan oraindik ere urrunketak hortan jarraitzen du, nahiz eta urratsa asko eman diren, urrunketak hor jarraitzen du eta salbuespen neurriek ere hor jarraitzen dute. Behin eta berriz errepikatzen ari gara, euskal presoi momentu honetan ezartzen ari zaiena, urrunketa oraindikan eta salbuespen neurria direla, Hortaz, alde batetik salaketa hori egiteko beharra, eta gero beste alde batetik baita ere presoen gaia gizartean erdigunean jartzeko helburua nolabait, Azkenean guk gizarte aktibo bat behar dugu, hemen aldaketak emateko gizarte aktibo bat behar dugu, eta beti esan izan dugun bezala, estatuak eta gobernuak ez dira bakarri mugitzen, mugiarazi egin behar dira. Eta mugiarazteko behar dugu gizarte indartsu bat, gizarte prestatu bat nolabait ere, konponbidean jarriko dituena, herri honetan ditugu hainbat eta hainbat arazo. Aipatzen duzu ere bai, egia da urruntze politiketan, ez dakit erran dezakegun amaierako ziklo batean gaudela edo fase batean, ez dakit aldaketa batzuen atarian, ez dakit, egin dezakezu Mikel olako argazki txiki bat, jakiteko presoen auzian ze puntotan gaude orain 2022an. Bai, gogoratu behar dugu, gainera justo ekainaren 18an, orain dela 4 urte, Espainiako gobernuko presidenteak esan zuela, nolabait ere aldaketa bat emango zela espetxe politikan, eta nolabait ere espetxe politika arrunt bat aplikatuko zitzaiela euskal presoei, 4 urte pasatu dira, eta esan dezakegu urratsak badaudela, urratsak eman direla, baina oraindikan bidea luzea dagoela, eta oraindikan adierazpen horiek egin, eta handik 4 urtetara, oraindik ez dugu urrunketarekin bukatu, urrunketari dagokionean, urratsak eman dira, baina oraindikan 62 besterik ez dago Euskal Herriko espetxeetan, Horrek esan nahi du, 128 oraindik Euskal Herriko espetxetatik urrun dagoela, Eta ez bakarrik hori, azken batean, Euskal presoi aplikatzen zaien salbuespenezko espetxe politika, esan duguna urrunketa, zigorraren luzapenak, bizi osoko zigorren ezarpenak, edo 3. gradura igarotzeko edo baimenak lortzeko ematen ari diren blokeo eta zailtasunak, nolabait ere adierazten dute, oraindikan orain, salbuespen neurri batzuenpean bizi direla euskal presoak, eta guk hori onartezintza jotzen dugu gaur egun, Kontutan hartu behar dugu herri honetan beste fase batean sartu dela, herria ere bai, gure herria nolabait ere elkarbizitzarako eta bakerako prestatzen ari den honetan, guk ezin dugula elkarbizitzaz eta bakeaz hitz egin oraindikan herri honetan sufritu egiten bada, Eta momentu honetan oraindikan espetxe politikak sufrimendua eragiten du, eta sufrimendu hori guk atzean utzi nahi dugulako aurrera egin gizarte bezala, Zein izango zen, nolabait ere, hitz batean errateko, gaur egun oraindik ere geratzen den oztopo nagusia bide horretan? Oztopo nagusia azkenean borondate politiko kontua da, eta ikusten duguna da, urrats batzuk eman badira ere, oraindikan gobernuak ez daukala borondate politiko garbi bat,
presoen korapiloa erabat askatzeko, ez? Eta guk, gizarte honek, aspaldidanik esan du, nahikoa dela, kontutan hartu behar dugu baita ere, eta erakundeak bere jarduera, orain dela 10 urte bukatu zuela, hemen herri honetan urrats asko eman direla hainbat eta hainbat aldeetatik, baina oraindikan ez dugula erabat askatu korapiloa, ez? Eta nik uste dut horren atzean borondate politiko falta dagoela, eta borondate politiko hori lortzeko, herri honek kalean erakutsi behar du, ez? Erakutsi behar du, eta ozen esan behar du, salatu behar du, pues nahikoa dela, eta honi konponbide bat eman barri dugula. Mikel, atzo hain zuzen ere, pentsatzen dut oztopo hoietako bertze bat salatu zenutela, etxeratekin egin zenuten prentsaurreko horretan, euskal presoak gizarteratzeko, ez, Iruñako espetxeak jartzen dituen, izaten dituen jarrerak nolabait ere gaitzetsi zenuten. Ez dakit, hitz batean erran dezakezun zein den ikusten duzuen arazoa Iruñako espetxean. Hor gertatzen ari dena da, Iruñeko espetxeko zuzendaritzak ez duela inolako jarrera proaktiborik, euskal presoen etxeratze prozesu hori nolabait ere garatu ahal izateko, ez? Ez dituelako aintzat hartzen preso horiek dituzten baldintzak etxerako bide hori gauzatu ahal izateko. Aipatu behar dugu, momentu honetan Iruñan dauden 7 euskal preso nafarrek kondenaren erdia beteta daukatela guztiek eta kondenaren 3 laurdena beteta daukatela ia guztiek, ez? Horrek esan nahi du, ja preso horiei badagozkiela baimenak, badagozkiela hainbat eta hainbat urrats etxerako bide horretan, momentu honetan Iruñeko espetxeko zuzendaritzak ez duena aurrera eramaten, ez? Inmobilismo jarrera itxi bat dauka momentu honetan zuzendaritzak, eta orduan ez ditu proposatzen preso horiei dagozkien eskubideak, ez ditu proposatzen baimenak, ez ditu proposatzen 2. gradutik 3. gradurako garapen hori, eta hortaz, Iruñeko espetxean momentu honetan dauden euskal preso horiek, erabat blokeatuta daude 2. gradu horretan, ez? Gainera, aipatu behar dugu, eta adierazgarria da, orain arte Iruñeko espetxera ekarriak izan diren, nafarrak ez diren euskal presoak, hau da, gipuzkoarrak edo arabarrak edo bizkaitarrak Iruñeko espetxera ekarri izan dituzte, eta eskatu behar izan dute, beraien herrialdeko espetxera joatea, nolabait Iruñan erabat blokeaturi daukatelako etxerako bide hori, ez. Eta honen erantzukizuna, Mikel, espetxeko zuzendariaren gainean dago, Nafarroko gobernuan? Ez, azken batean, Iruñeko espetxea eta Euskal Autonomia Erkidegoan ez bezala, Iruñeko espetxea oraindikan espetxe administrazio nagusiaren pean dago, ez? Horrek suposatzen du, gobernuaren pean dagoen edo espetxeko administrazioaren pean dagoela Iruñako espetxea. Baina ez bakarrik hori, nik uste dut alde batetik, egon daitekela orokorrean borondate politiko falta, baina baita ere Iruñako espetxeko zuzendaritza berak ez du inolako jarrera proaktiborik aurkezten bide hori egiteko. Azken batean, esan duguna, ez gabiltza onuraz hitz egiten ari garena da eskubideetaz hitz egiten ari gara, eta eskubide horiek momentu honetan ez zaizkie, azken batean ez zaizkie onartzen Iruñan dauden euskal preso guzti hori. Ikusi dugun eta, sona handi hartu duen bertze oztopo horietako bat, izan da Xabier Atristainen, auziaren inguruan egon den kontu hori, ez da, auzitegi gorenak, nolabait ere, Europako giza eskubideen, sententzia edo iritzia ez duelako kontuan hartu, horren gainetik pasatu dela. Mikel, horren inguruko zuen analisia? Esan izan dugu, ez, eta iruditzen zaigu, nolabait ere auzitegi gorenak giza eskubideen Europako auzitegiaren epaiaren aurka hartutako erabaki hau, guretzako sinesgaitza da, ulertezina da, eta batez ere, eta hori da garrantzitsuena, giza eskubideen errespetuaren guztiz kontrakoa da, ez? Azken batean, Atristain atxilotu zutenean bere eskubideak urratuak izan ziren, eta hori da esan duena Europak, ez? Eta ikusten dugu inulako edo munduko impunitate guztiarekin, orain, auzitegi gorenak, nolabait ere, muzin egiten diola Europatik etorri zaion erabaki horri, eta atzera botatzen duela, nolabait ere, Atristainen askatasuna, ez? Horrek berriz ere adierazten du, eta berriz bueltatzen gara gauza berera, berriz ere adierazten duena da, salbuespena dela oinarri olako kasuetan, ez? Eta azken batean, euskal presoi aplikatzen zaizkien neurriak, erabat salbuespenezkoak direla oraindik. Argi geratu da, Mikel, Europatik eskatzen zena zen, Atristainen nolabait ere kasua berriro ikertzea? Bai, azken batean, Europak esaten diona gobernuari da, bere eskubideak ez zirela errespetatuak izan, atxilotuta egon zen inkomunikazio garai horretan, ez? Eta hortaz, horren ondorioz, atxiloketa horren ondorioz, Atristaini bota zioten nolabait ere kondena,
kondenak ezin duela nolabaiteko oinarririk izan, eskubide urraketa batetan oinarritu baldin badago, ez. Hori da esan zuena, eta argi eta garbi hala da, zein komunikazioan, eta ez bakarria Tristainen kasuan, herri honetan ehundaka izan dira atxilotuak, inkomunikatuak, torturatuak, ez direnak beraien eskubideak errespetatu, ez. Eta hori gainera gero etorri da, kondena izugarri luzeekin, eta hainbat eskubide urraketekin, ez. Adierazten digu zein nolako tratua eta zein nolako egoeretan dauden momentu honetan oraindik ere, hainbat Euskal Herritar. Aipatzen duzuen blokeo horrek, oztop horiek, norbaiti mesede egiten dio? Norek du interesa honetan? Nik uste dut, azken batean, jokabide hauen helburua, eta argi eta garbi esan behar dugu, da herri honetan bizikidetzaren eta bakearen alde ematen ari diren urratsak eta adostasun guztiak nolabait ere oztopatzea eta blokeatzea, ez? Badaude sektore batzuk, nahiago dutela iraganean hiltzatu, eta nahiago dutenak iraganeko errezetekin jarraitu, ez? Eta guk esaten duguna da, gizarte bezala aurreratu behar baldin badugu, gizarte bezala etorkizun berri bati begiratu behar baldin badiogu, hainbeste sufrimendu eragin duen zauri guzti horiek itxi egin behar direla, ez? Eta guk hortan jarraituko dugu, gizarte aktibatuz, gero eta gehiago izanez bide horretan, nolabait ere herri honek nahi duelako bakean bizi, elkarbizitzan bizi, eta nolabait ere preso eta ieslari eta deportaturik gabeko herri batean bizi nahi dugulako azkenean. Mikel, hau agian galdera ez dakite zabala da, arras, baina ez dakit, olako kasuak, olako gatazka politiko eta armatu bat dagoen egoeretan, ematen den itxitura, nolabait ere, Euskal Herriaren eta Espainiaren kasuan, berezia da, bertze estatu batuetan erabili diren bitartekoak, moduak bestelakoak izan dira, ez dakit, nolabait ere maila internazionalean konparaketa bat eginez, hemengoa nolakoa da. Nik uste dut prozesu oso bitxia izan du dela, ez, Euskal Herrian gertatu dena, eta azken batean, hor dago adibidea, desagertu nahi den erakunde batek, nolabait ere bere armak entregatu nahi izatea, eta gobernu batek hori oztopatzea, nahiko kontraesankorra da, ez? Eta nik uste dut beste lurralde batzuetan egon diren gatazka armatuetan eta beste modu batean kudeatu direla gauza horiek, ez? Bitxia da, hemen gertatu dena, azken batean, egon delako hasieratik borondate huts bat, honi konponbide bat emateko, ez delako borondate politikorik eman, ez? Eta nik uste dut hori oso nabarmena dela hemen gertatu dena, ez? Bazegoelako alde bat urratsak eman nahi zituena bide horretan, eta enkanbio zegoen gobernu bat beste aldean, ez zuela inolako aukerik ematen horretarako, ez? Eta hor aipatu dudana egia da, osea, orain dela 10 urte erakunde armatuak bere nolabaitera aktibitatea uztea erabaki zuenean, gobernuak ez zuen hori hortan lagundu nolabait esateko, ez? Jarraitu zuen bere garai bateko inertzia horrekin, errepresioarekin, atxiloketekin, eta nik uste dut horrek azkenean adierazten duela, ze borondate politiko gutxi egon den Estatu Espainiarrean Euskal Herriko gatazka honi nolabaitera aterabide normalizatu bat eta demokratiko bat emateko. Aipatzen genuen lehenago, sarek nahiko, hilabete eta uda mugitua antolatzen ari zaretela, oso dinamikoa, eta zuen bertze hitzordu bat, 18 honetakoaz gain da, uztailaren 22, 23 eta 24koa, bizikleta itzuli bat antolatu duzuen, nonbait, horretaz hitzen bat, Mikel, favorez. Horra aipatu behar dugu, eramaten ditugula 2 urte edo izan bidea dinamikarekin, eta gogoratzen baldin baduzu izan bidea dinamikak bere oinarrian zeukan helburu bat, erronka bat, eta zen Euskal Herria dituen biztanle kopuru aina egitea kilometrotan. Hau da, 3.127.000 kilometro egitea elkarbizitzaren, bakearen eta euskal presoak etxerako bidean jartzearen alde, ez? 2008an hasi genuen erronka horrekin, eta asmoa da aurtengo urriaren 8an Donostian egingo den ekitaldi batean amaitzea, bai? Orduan, tarte hortan egiten diren mobilizazio eta ekimen guztiak nolabait ere bide hori edo proiekzio hori izango dute, ez? Urriaren 8ko mobilizazio hori. Urriaren 8an nolabait ere bukatuko dugulako 3 milioi kilometro egitearen erronka horrekin. Hortaz, uda honetan, aurrekotan ere bai, baina uda honetan egingo diren mobilizazio gehienak izango dute pixkat helburu hori, ez? Eta bizikleta martxak ere, antzeko helburua dauka, ez? Azkeneko 2 urtetan pandemiagatik moldatu behar izan ditugu etapak eta, baina aurten ere bai 3 egunetako bizikleta itzuli bat izanen da,
uztailaren 22an hasi, eta uztailaren 24an Donostin bukatuko dena, ez? Bueno, beste ekimen bat da, baina bat gehiago Euskal Herriko txoko ezberdinetan egongo diren hainbat eta hainbat mobilizazio horien artean. Zifra hori Euskal Herritarren kopurua aukeratu duzu, pentsatzen dut Mikel mezu batekin, ez? Eta da erratea, bueno, hau herritar guztien kontua dela eta hemen helburua dela bertako zauriak istea eta herritar guzti horien kohesio bat, ez? Lortzea. Bai, azken batean bidea egitea, ez? Eta bidea egitea guztion artean ikusita herri bezala aurrera jarraitu nahi dugula, ez? Orduan, bueno, pues guk urratsak batu nahi ditugu, konpromezuak batu nahi ditugu, eta konpromezu horiek eta urrats horiek batzeko modua izan du da, kilometroen aitzaki hori, ez? Milaka eta milaka izaten ari dira Euskal Herrian egite kilometro horiek batzen ari den Euskal Herritarrak, eta gure asmoa da bide horretan gehiago izatea, ez? Azken batean, zenbat eta gehiago garen bide horretan, orduan eta urrunago iritsiko garelako baita ere gure helburuetan. Hortxean, itzordu andana bat, sarek antolatutakoak, horietako lehenengoa, larun bat honetan, 6etan Iruñan, mobilizazio hori. Mikel, hemen utziko dugu, bukatzeko azkeneko galderatxo bat eginen dizut, ezakit tipularen sehaska kanta ikusteko aukera izan duzun? Bai. Eta, bueno. Bai, hori ere bai, azken batean, sarek aurrera eraman duen lan bat izan du da, denbora desenteko proiektu luze bat, eta ikusi duenak, berehala ikusiko du horren atzean lan ikaragarria dagoela, ez? Lan ikaragarria eta ez bakarrik hori, horko errealidadea ze gordina den, ez? Hor kontatzen dena ze gordina den, baina benetako gauza bat dela, ez? Azkenean Euskal Herrian gertatutako gauza bat dena, ez? Bueno, nik uste dut proiektu bezala oso interesgarria dena, baina ikusi behar duguna da hori nola lortzen dugun Euskal Herrian zabaltzea. Egia da, pues egiten ari direla aurkezpen pila bat eta hola, baina bueno, jendeak ere ez duela gero eta ohitura gutxiago daukala olako dokumentalak eta ikusteko, bueno, guk egin behar duguna da horren atzean dagoen, dokumental horren atzean dagoen mezua, alik eta gehien zabaldu, ikusteko benetan zer gertatzen ari den eta zer gertatu den, larriki gaixo dauden presoekin ez. Lander Garrori hain zuzen egin genion elkarrizketa, eta berak erraten zuen gainera, pixket nolabait ere saiatu zinetela, enfokatzen gaia ez hainbertze ikuspuntu politiko batetik, ez? Baizik eta azalduz, jende horien bizipenak eta esperientziak zein diren. Bai, eta giza ikuspegi batetik, azken batean, adieraziz, espetxea eta gaixotasuna ez direla bateragarriak, ez? Eta gaixotasun bat ezin dela ondo tratatu espetxean, ez? Hori da egiten den konklusio bat, eta gero baita ere, nik uste dut oso adierazgarria dela da, pues, estatuaren, argi gelditzen dela baita ere, estatuaren edo espetxe instituzio horren gogorkeria eta hor dagoen violentzia instituzionala azken batean, ez? Espetxetan badakigu ez direla eskubideak urratzen, osea, eskubideak urratzen direla badakigu, baina gero gainera gaixotasun larri baten izan da espetxean pertsona bat mantentzea, duintasunaren kontrakoa bada, giza eskubideen kontrakoa da, eta inkluso beraien legeen kontrakoa da. Ez azken batean lege horrek esaten du pertsona bat gaixo baldin badago eta inkonpatiblea baldin bada hori espetxearekin kalean izan behar dela hartatua, ez? Bueno, pues duintasunarengatik, giza eskubideengatik eta legediak hala diolako gaixotasun larria dituzten presoak etxean egon beharko ziren aspalditik. Hortxen, sarek egiten ari dituen proiektu eta mobilizazio guzti horiek, mil esker, Mikel Undiaño, sare Nafarroko bozeramailea, errepaso hau egiten laguntzeagatik. Bale, eskerrik asko zuei. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Egues Ibarko udalak harrera egin zien Club Deportibo Valle de Egues eta Mulier Futbol Club taldetako infantil eta kadete mailako nesken futbol taldetako kirolariei. Izan ere, haiek irabazi zuten herri bozketa eta udalak zegokion sari eman zien. Eta sarrigurengo pump track handitzeko lanak hasi dira. Pista uztailean erdialderako prest egotea aurre ikusten da, eta aurrekoari txikita eraikiko da, zirkuitu batekin bestera etenik gabe igaro ahal izateko. Eta Etxauriko jaien egitaraua eskuragarri dagoeneko udalaren webgunean, baita jaietako
Menuak zein izanen diren azaltzen duen dokumentua. Aipatzen denez, larun bateko kaldereteetako udalak baxera berrerabilgarria eskatuko du. Kuadrilaka banatuko da eta emandako kopurua bera itzuli beharko da. Bestela dagokiona kobratuko da. Eta Galarko zendean, ekainaren 19an, un embrollo divino antzerki tailerra egonen da Galarko zendean erran bezala. Eta horretaz gain, Subizako jaietara joan eta etortzeko autobus zerbitzua jarri du udalak. Informazioa eta izen ematea webgunean. Iruñako udalak uztailaren 11an, astelena, aurren egunean, jasoko ditu 2019ko azken jaien ostean jaiotako 15 haur. Ekainaren 15etik 21 batera, 0-10ean eta 3bebikoitza pamplona.es webgunean eman izango da izena zozketan parte hartzeko. Zozketak zehaztuko du zein haur joan ahal izango diren. Eta Ematik zentroak doako 12 ikastaro eskainiko dizkie emakume, gazte eta neskatoei datorren udan. Izen ematea ekainaren 15etik 22 dago zabalik. Plazak zozketa bidez esleituko dira eta lehentasuna izango dute Iruñean erroldatutakoek. Azkenik, Lezkairun euri uren saretik irteteko kolektore berri bat eraikitzeko kontratuaren esleipenari ekingo dio. Asteazken honetan hirigintzako gerentziak. Aurrekontua 2 milioi eurotik gorakoa da eta Lezkairu auzoko urbanizazioaren garapenean 11. fasearen parte da. Hau izan da, gaurkoz asteazken honetan dena gure magazinean, bihar ere ostegunean hemen izango gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.